Miren Josun Aristondo Kulturako Foru Diputatuak aurkeztu ditu Gerra Zibileko bonbardaketen 75. urteurrena dela eta Bizkaiko Foru Aldundiak antolatu dituen ekitaldiak. Aurkezpena Durangoko udaletxeko osoko bilkuren aretoan izan da eta Itziber Irigoraz Durangoko alkatea egonda diputatuarekin batera. Sua eskurik esku lekurik leku titulupean, Bizkaiko hainbat udalerrik hartuko dituzte lurraldean gertatu ziren bonbardaketen 75. urteurrena gogorarazteko ekitaldiak eta ospakizunak. Durangon eta Gernikan egingo diren bi ekitaldian diren bidez, Bizkaiko Foru Aldundiak gogora ekarriko du garai hartako gizon eta emakumeek bonbardaketetan jasandako tragedia. Horretarako oso ekitaldi bereziak diseinatu dira. Bi ekitaldi oso diferenteak elkarren artean. Lehenengoa Durangon egingo da martxoaren 30ean, arratsaldeko 8etan, Andra Mariaren arkupean. Bigarrena Gernikan izango da apirilaren 20ean, gaueko 9:30 Merkatu plazan.